Maiatzaren 29ko greba orokorrean Bilboko epaitegien parean egondako istiluak direla eta fiskalak 14 urteko kartzela zigorra eskatu du 3 gazte bilbotarrentzat. Elkartaratzea egin zuten atzo arratzaldean Bilboko udaletxe aurrean. Asanbladako kide hauen errugabetasunean sinisten dugu, eta hau muntaia polizial hutsa besterik ez dela ziur gaude. Turko buru moduan erabiliak izaten ari dira, eta mugimendu sozialetan parte hartzeagatik izan dira aukeratuak. Azken denboraldian, mugimendu sozialekiko jazarpen eta errepresioa areagotuz joan da, batez ere greba orokorren testuinguruan. Eta hau, beste gertakari bat bada ere, olako eskaera fiskalek muga guztiak gainditu dituztela uste dugu. Epaiketa irailaren 11an eta 12an izango da. Bestetik, grebalariak aske ekimenak eskartu egin zuen Bilboko konpartzen alderdi politikoen, sindikatuen eta eragile sozialen elkartasuna. Eta aste nagusian egiten ari garen mobilizazio honetan, aprobetxatu nahi dugu konpartzei eskerrak emateko. Eskerrik asko zuen atxikimenduagatik. Eskerrik asko hemen gurekin egoteagatik. Eta eskerrik asko zuen txosnetan eskaini diguzuen espazioagatik.